swingers, oh, the jungle. Kamerari kuku eginez edo lotxak jota ezkutatu nahian. That's what's bothering me. Poz-pozik, gustura edo eta barri algaran. Azerre topatu dugunik ere bada. Lanbideak amaika, gondolari, igonista, kantari edo eta maratoilari. Azkenak ez duaz une gozoa bizi. Ereiten dugunaren ordaina jasotzen dugun proba ere agerian. Animaliak ditugu protagonista, baina egoera eta aldartean hitzetan. Identifikatu ditzakegu oso pose, oso keinu eta oso egoera humanoak. Eta horregatik oso identifikatuta senti gaitezke bertan ikusten diren hainbat eta hainbat egoerarekin. Bikotekideen arteko eztabaidak eta familia arteko irudiak. Ari dira, amaren arreta bere ganatu nahian, eta nik semeak ditudan einean, identifikatuta sentitzen naiz, momentu askotan gogaituta sentitzen naizelako, hainbeste arreta erakartzen nahi horrekin, eta Guk ere irudi kutxunik topatuz gero etxera eramateko aukera badugu, enkantean baitaude argazki gehienak. Eta 10 eurotik aurrerako edo goragoko kopurua jarrita, eta kutsatxo honetan sartzen dute. Eta ikusiko dugu martxoaren amaieran nork eramaten duen argazki bakoitza bere etxera. Wildlife Comedy, martxoaren 13 arte zabalik Kristina Eneako jauregian. But I don't know how to make fire. Now don't try to kid me, man cub. I made a deal with you. What I desire is man's red fire to make my dream come true. Now give me the secret, man cub. Come on.